Euskal Herriko hezkuntza sistemak erronka asko izan ditu, edozein hezkuntza sistemak dituenaz gain, baditu bere bereziak ere. Eta erronka horien artean bat izan du, azkeneko hamarkadetan izan du zerarena, nolabait euskaldunak eztearena. Eta lorpen ikaragarri bat egin du, ez dakit oso jabe garen izan duen lorpen horrena. Lorpen handienetako bat izan da, bata euskaldun asko lortzearena. Alegia euskararen nolabait mantentzea arriskuan zegoen garai bati, buelta eman zaio. Arrisku hori alegia gainbehera horri buelta eman zaio, eta eskolari esker, euskal eskolari esker, lortu dena da izan da, nolabait kopuruak, hiztunen kopuruak ez mantentzea bakarrik, baizik eta ugaritzea. Hori horreneko bat, baina nik uste dut horren ondorio garrantzizkoenetako bat izan dela gizarteak sinistea. Gizarteak sinistea hori posible dela. Eta beste lorpen handia izan dena da, nolabait ume horiek, alegia euskarazko hezkuntza sistema hortan ezi diren ume horiek, izan dutela beste edozein gizarteetako umeek izan duten hezkuntza, besteena bezain ona, edo behar bada esparru batzuetan beste leku askotakoa baino askoz ere hobea. Eta horrek ahalbidetu du, alegia hizkuntza dela gutxienekoa, da hizkuntza horretan nola irakasten den dela kontua. Eta euskaraz aritzeak edo ez aritzeak ez duela hezkuntzaren kalitatea arriskuan jartzen. Eskolaren barruan, nolabait izaten dira, eskolaren eta gizartean izaten dira nolabait normaltzat hartzen diren gauzak eta ez normaltzat hartzen diren gauzak. Eta normal edo ez normalen arteko aldea, da berez, alde kuantitatiboa. Alegia, normala da askotan gertatzen dena, eta ez normala da gutxitan gertatzen dena. Orduan, eskolan, gizartean, auzoan, familian bezala, izaten dira gauza batzuk ohikoa direnak, normalak, eta beste batzuk nolabait bereziak direnak. Berezi horiek ez dira ez hobeak, ez txarragoak dira, desberdinak. Eta orduan, eskolan zer gertatzen da? Ume asko etortzen direla nolabait behar ohikoenak dituztenak, baina haiekin batera etortzen dira batzuk behar bereziak dituztenak. Eta eskola nola den gizarteak eskaini behar duen ezinbesteko eta eskubirezko zerbitzu bat, eskolak lortu behar du, behar berezi horiek dituzten ume horiek ere, eskolaren helburuak, behintzat gutxiengo batean, denentzako behar diren helburu horiek lortzea. Ez umeen ezintasunetan zentratu, baizik eta umeen ahalmenetan zentratzen ikaste. Hori teorikoki esaten oso erresa da, eta beste kontu bada gero hori nola betetzen den. Orduan, behar bada horrelako ikastaroa bezalako testuinguruek aukera ematen dutena da, esparru desberdinetako profesionalek elkartu, egoera horrekin, eguneroko bizimoduan, gertatzen diren familiak direla irakasleak, direla logopedak, direla terapeutak, horiek nolabait elkartu, eta beren artean, elkarren bizipenak partekatuz, nolabait elkarren gandik ikastea. Hezkuntza komunitatea osatzen dute bai eskolek, irakasleek eta baita familiek ere. Orduan familia, izan daiteke familia zentzu zabalean, izan daiteke aita, ama, izeba, amona, aitona, osaba, dena delakoa bai. Eta horiek oso garrantzizkoa dira hezkuntzan. Orduan, familia eta eskolaren arteko elkar ekintza, alegia elkarren berri izate hori, oso esanguratsua da umearen heziketa prozesuan. Ez naiz esaten ari, guraso batek esan behar duenik eskolak nola funtzionatu behar duen. Ez da irakasle batek esan behar duenik, familia batek nola funtzionatu behar duen. Ez hori. Esaten ari naizena da, elkarren berri izatea oso garrantzizkoa dela, ze biek partekatzen baitute umearen hezkuntza prozesua. Eskolaz kanpoko jarduerak ere oso garrantzizkoa dira, gure hizkuntza gaitasunak, gure hizkuntza baliabideak garatu ahal izateko eta gutxieneko ahalmen bat nola bermatu ahal izateko. Orduan, eskola ez da erantzule bakarra eta ez da eragile bakarra ezin da izan. Noski, ardura handia dauka, baina horrezaz gain beste faktore asko ere kontuan hartu behar dira, beste ekintza asko. Proaktibo horren modan dagoen hitz hori, proaktibo izateak beti laguntzen du edozertan. Eta edozen hizkuntzaren bultzatzean ere proaktibo izatea ona da. Ez baitugu ezer arriskuan jartzen. Baina eskolaren esku bakarrik ezin dugu utzi Euskal Herriko euskaldun guztien hizkuntza gaitasunaren garapen erabatekoa. Ezin dugu, ez gara realistak izaten ari.